Euskal Herria Bilduk krisi ekonomikoaren erruduntzat jo ditu EAJ eta PSE eta azken urteetan zabaldutako iruzur fiskalaren erantzule ere egin ditu. BNVek eta PSEek konpartitzen duten eredu ekonomiko eta sozialari. Kontutan hartu behar da, oraino krisi egoera honetara iritsi baldin bagara, ez garela iritsi kasualitatez, baizik eta aplikatu diren politika batzuen ondorioz. Bi alderdiek sinatutako akordioa euren azken urteetako jarreraren isla besterik ez dela adierazi du koalizioak. Sinatutako akordio fiskala atzera pausu nabarmentzat jo du EH Bilduk. Progresibitatean atzera egiteko urratsa da, justizia fiskalean atzera egiteko urratsa da. EAJ eta PSEren arteko akordioaren gainontzeko gaiei dagokienez, Euskal Herria Bilduk gogor kritikatu ditu enpleguaren alorrean aurkeztu dituzten orokorkeriak. Sektore publikoaren erreforma, udal erreforma eta halako gaietan berriz, benetako eztabaida saiestea leporatu die koalizioak jeltzale eta sozialistei. Azpiegituren alorrean, diru publikoa zentzurik gabeko proiektuetan xahutzea egotzi diete, eta arlo politikoari dagokionez, Madriletik datozen neurri eta erreformei aurre egiteko asmo eza salatu du koalizioak. Akordio honek ez duela inolako ilusiorik pizten, bertan ez direla aintzat hartzen eta ez direla erantzunek ematen herritarren eskubidei, beharrei, ez du kontutan ere Euskal Herriaren, inondik inora Euskal Herriaren izaera. Gauzak honela, Euskal Herriak bere bide propioa egiten hasteko garaia duela adierazi du Euskal Herria Bilduk eta bide hori Euskal Bidea denon artean adosten hasteko deia egin dute.